Bat. Batzuetan bestei laguntzeko ez da gauza handirik egin behar. Oso gutxikin asko eman dezakegu. Egin zaitez Xisteraren lagun, email bat ematearekin nahikoa izango da. Guretzat, zure laguntzak ez dauka preziorik. Informazio gehiagorako www.xistera.eus. Gabon ikusentzuleok eta ongi etorri Xistera ugaren zirkuitoko jardunaldi honetara. 6. dagoeneko, 6. torneoa eta 6. finala. Gaur Mutrikuko Miruaitz
pilotaleku eder honetan biziko duguna. Kalbaixoko festetan murgilduta dago mutriku, atzo izan zen Kalbario eguna, gaur Kalbario txiki, eta bihar San Pinastegi marinelen eguna, eta festa bete-betean, giroa ere, ederra dago frontoiko armaietan, betetzen ari diren armaietan. Felix Espilla, Gabon. Gabon. Aurreko asteburuan, arratsalde gau orduan ibili ginen Donibane Loitzunen, Bermutan orduan Lekeition, eta gaur, gabeko 10etan. Edo zein ordu dala honaz ez da puntan ibiltzeko. Bai, hori da, ez da. Hiru jardunaldi diferentietan egon gara, da, bueno, gabian, otxura dau hemen motrikuan, gabian jokatzeko, eta, bueno, jentia guztua etortzen da. Mutrikun egisa da, zesta puntako afizioa handia egon dela beti, puntista profesional asko egon die hemen, Maiztegi, Piston, Egurbide Anaiak, Txurruka, Alberdi, ez da? Eta, bueno, eta egisa da, baita gaur egun danok bat klubak ere, sasoi ona daukala, 50 lizentzia inguru ditu, Gipuzkoan, esan lehike Zumaiarekin batera agian talderik garrantzitsuena berau dala, eta gaurko finalian adibidez, herriko 4 mutil sartu dira. Hiru gazte mailan eta nagusi mailan beste bat. Hori da, bueno, ja motiku, klub oso garrantzitsu da, pelotari oso ona daukaz, eta nik uste du, kriston lan haitzen duela, baita klubak eta baita Goizerri. Goizerri hemen, Goizerri semetako bat. Jokatzen du. Jokatzen egongo da gaur finalean, orantxe joango gara protagonistekin izan ere, Gorriz, aurrean, Iñaki Perez ikusiko dugu, Kabanilesekoa, 18 urte, eta atzean, Araz Mendizabal, Goizerritarren gazteena, ez? Bai, da, bueno, gaina nik usten du, bai aurrelariz eta bai atzelariz Goizerri bizemeak oso ondo jokatzen dute. Diferente maila jokatzen du, gazteetan da bestien nausietan, da maila ona erakusten dute. Eta, bueno, hori gaitxi, gaina fronto honetan zautu itxin dago bastante, eta hori, gaur nik usten dut, aukera ongisiko dagoela, irabazteko. Araz Mendizabal, atzelaria, aurrelaria da anaia, ezta? Eta Aratzek 16 urte besterik ez ditu, baina, bueno, Daniel Mandiolakin eta besteren batekin batera, esan lehike gazte mailako atzelari sendo honetako badela, ez? Bai, oso seguru da, ez da pelotari bat sendua, velozia, indartxu egia. Baina pelota asko eramatetxu, pelota asko sartzen dau, eta hori gaina edade horretan garantzitsu zeten da. Ez da, igual nausien maia, bizkat indarra dukena beti destaketan dago itxua, ez da, baina hemen pelota zarri sartzen mozu, hori seinale hona izaten da. Eta parean, urdinez, 2 mutrikuar. Zuhaitz Arriaga aurreko kuadrotan, eta Jon Iparragirre atzean. 17 urte aurrelariak eta 18 atzelariak. Baina atzelariak esan lehike, daukan palmaresa edo neko txukuna dela. Iaz Kabanigasen txapeldun izan zen, Durangon azpitxapeldun, Udaberrik torneoko azpitxapeldune izan dakoa da baita. Eta, ikusten dela, zuk lehen aipatu duzuna, ez? Danok bat kluba egundoko lana egiten ari dela, ez? Bai, hori da, eta, aurten mordoska bat dabil, ondo dabizela, eta txapelketa danetan jokatzen dagoena, ikusten da, hor aurrien dibiltzen dira, ez da. Bana, oraingoz, markagailuan, hasi berri den partiduan, eta beti bezala, aipatu, final hauek, set formatuan jokatzen direla, eta, badago jentea agian tradizionala dena eta tradizioaren alde beti borrokatzen ibiltzen dena, eta 35-ko partiduak falta motatzen dituena, baina pizgarri berezia ematen dio set formatu honek, ez? 15-ko 2 daskazulako, eta bietan oso fuerte ibili bertzea delako, bestela, 3. gaizki pasatzeko aukera asko daudelako, ez da? Hau da gauza batentzako ona. Lehenengo hasieran bizkate txarto ibiliaren lehenengo zeta hain ondo ibili, ekizu hori galtzen mazu, baina usta biharren aukeri deguzule, hobetutxua
jogatzen duzun, aukera duguzu, bentzat, partidu oseta aurrera eramateko eta irabazteko gero azkenian. Beste partidu, ni beti, ni nago tradizionala, ni gustau beti beste partidu, eta partidutan gauza bat izaten da, bentaja hori hartzen badezu hasieran, badakizu ezin duzule hori bentaja hori daguzule 35 tantora, 30 tantora, hori morriztu emizule, eta hori juteza tanto, osea, honi, hemen 70 pasen dana, igual ikusten badezu, ja juni atzule, igual baso ez, da izen zan, igual amabitxe lau, badakizu gazi imposible da iruazteko, da lasaia ibiltzeza, ja pentsetan dut ezan biharren zetian. En cambio, partiduan mizu, badizu, otamarrea dela, dan ez da biharren aukeraik hone, derri horri midelzu, osea. Esan nahi nuena da, zetak ematen dizun aukera dela, lehenengoan gaizki ibili baldin bazara, bigarrenean berriz ere guztetik azten zea, eta orduan, berriz ere hasiera horrek auspotu inzaituzke, eta horrek, ez zaitula guztiz akabatzen, ez? Partidu normal batean, 18 eta 3, 18, 20 eta 10 hasita, beti ere saia izaten da, 35 iristea. Hori haitzi, horretako oso ondo asmatu da, eta orduan gaina gaur egunean jentia igual oitxute da, hau hasi izan iparraldena izan, turista asko tezideko, eta hanen izate zuen partidu etxia justu hori, beti 34, eta jentiantzako sekule ikusizta hona, hori nahi bene, hori itxi montauen zetak, igual azten bazara, zago zan duzune, 20 da 10, eta esate zu irazteko eta aukerai iruazteko partidua. Honeta igual geizki azten bazara, beste aukera bat eguzu, eta orduan, ondiek edo guzu aukeri iruazteko dana. Eta normalen aipatzen dugu, lehenengo zeta izaten dela pixkat berotze ariketak egiteko eta ez dakik zer eta bestea, 5 eta 3 markagailuan urdinak horretik, baina egundoko tantoak ikusten ari gara, Bai. Honen ondo berote etorri dira, Bai. Eta, ikusten da, nahi dagoela amengo txapela eramanetxea eta dabitze oso serio jokatzen. Mutrikuarrek etxean jokatzen dutelako eta mutrikutik kanpokoa direnek, mutrikuarrei euren etxean irabazi dietelako, ez da? Hori da. Hortxe, Iñaki Perez. Ikutu du eta hortxe epaia adi. 4 eta 5 okerrezpa naiz. Markagailuan. Alaxe da Eta gorriek pilota aldatuko dutela. Nik hasieran esango neban gorrixiek iruaziko dela set, dana osorik, ezta? Baina, ikusten da urdinepe, jokatzen ondo da bizela, eta ez dagoela eukiko hain erretz, Nik pareja modu, nik ikusi neban gainabe kinielak ikusten honetzen, eta oso sendo ikustizin gorrixiek, oso sendo, Da, gaur, nik ikuste otena urdinek oso ondo hasieratik, eta kosta ingoakue neba da irazi asko, gorrixiek. Frontoiak, kolorearen beste ezaugarritatik nahiko berezia bada, pixkat motzagoa da, kontrakantxa ere oso laburra daka, eta jendeak hain gainean dago, eta horrek ematen dio, frontoiari bere berezitasuna, frontoia, betiko pareta ikusten dugu, pareta tradizionala, baina frontiz tradizionala esan nahi nuen, baina jentea horren gertu egoteak eta horrek ematen diola, pilotariari bertan bizitzen ari dena, jentea bertan bizitzen ari dena. Hori da, azkenia hemen jentea dagoena ikusten ganien dago, eta orduan transmitidu itzen dago pelotari zebe, beste hori nerviosismo hori, ez da esan jentia ikustia ganian, animatia eta hori beste plus bat emototzen. Iñaki Perezek eman dio egundokoa, hala ere, atzean oso sendo ari da Jon Iparragirre. Ez dutela partida erregalatu nahi gaur urdinek, Ez, da gero aparte, frontoie pizkan laburra izeneran, peloti beti gainin ikutzen dago, pelota ez da hueko hain handirik,
fronto handizetan, aurrela dizet, atzela dizen bitxartien, hueko handizetan da. Eta hamenen kambio, asko laburra da. Berrota mar metro kideran, aurrela dizet, atzela dizet, bizkate urra goten die, da orduan peloti beti gaine goten da. Bata espada bestientzako, ezta? Da orduan gaztientzako gaina be oso ondo etortzen horako kontuia. Iparetak egin eta iritsi da. Iritsi, bai, baina ezin saskian sartu pilota Iñaki Perezek. Eta lehen aipatzen genduena, ez? Horren kontrakantxa motza izatean, behin horrelako biparetak ondo egin eskero edo beti dago tantoa errez egiteko aukera. Eta hori ez pentsa baino ondo bota duenaik, baina pasatzen dana kontrakantxain laburre da, ez da moten astirik aiegetako pelotie. Zer, hemen ondo gutatzen emozu imposibili da, bertan egon da behitze. Zer, oso laburre duke kontrakantxa eta orduan no. Orain ez du asmatu, paretara ondo pegatuta zikoan pilota, Oso inteligente bota da, berdire bota da, ikusi dago pizkat atzin dagoela, atzelarixe eta erdire bota dago. Suabe, ikusten dago inderbarik, suabe, tak, erdire ikusten zu, aurreko aldera. Indarbarik bai, baina pilota saia jarrita. Esker horman, hori beti dificultad hori zen. Hori ikutu du baita Zugaitz Arrillagak, eta, urdinak ondo hasi direla eta dominatzen hasi direla, baina gutxika gutxu batzuk tarteko gorriek buelta eman diote markagailuari eta dagoeneko agintzen, partidan agintzen. Normalien hori zen. Motzin du. Horre, sake ateratzerako orduan. Indar gabe bezala ikusi dugu. Ez, igual, jaikixe indago jotza oker, eta bilurre, karo, sake batera danien, alegindu da, laute zazpi bitxartin atatia, sakia, baina ez da lortu. Saki, horre, garo, bi sakera dekuzu nien, normalien itxezu, luze bota. Hore itxen duzu. Zer, beste aukera bat eguzu. Baina, sake batera, etxen badezu, junde suabe, berrido. Junde suabe, laute zazpinen bitxartien atatea, baina ez da lortu. Horrengoen indartxoago, bota du Iñaki Perezek, Bai, horrengoen bai. Kabanillasekoa aurrera alia 18 urte, gaurkoarekin, edo mutrikukoarekin, bi torneo jokatuta aurten, beraz beste batzuk jokatzeko aukera izango ditu oraindik. 23 puntu ditu dagoeneko markagailua, sailkapenean 7. da, eta irabazi eskero gainera, 4. postura salto egiteko aukera dauka. Horre jaunda jabe, gazte mailan aurrelarietan, aitzol gaiete egitea daukagu. Lekeitioko akarregi taldekoa, 48 puntu lortu ditu 3 torneotan, eta oraingoz behintzat, lasai antzean ibiltzeko moduan dago aitzol, ez da? Hori ikusi mira, ez da, nahitxe iguale horre puntuak euki, azken arte horre mantenio mizu, eta jarraitxu mizu, txapelketa zekaro, ez da hamen bukatzen, nondi jarraitxu midau. Eta inoiz ze pasatzen dan, ondo nabil, baina hurrengo igual jokatzen duzu beste numait, eta ez da uso hain hori, eta igual etxen duzu tanto bat, obio, oiru igul, eta beste batzuk etxen dago 15. Da orduan kontu eki bida horre, jarraitxu mida linea horretan. Gaur Antxone Alberdi ere hemen armaietan ikusi dugu, eta, esan diot, Antxon, 70 puntu dituzu, ia egina daukazu, eta oraindik matematikoki beste 12 behar ditut, lehen postuan amaitzeko, eta, hemen 3. egin zaban kinielan, eta finalean ez hartzeak nolabaiteko gazigozo puntu bat utzi zion. Baina, hori da, danak ezilik ez eiroazi, baina berak esaten duna, harek azkenean nire lortu lehenengo gatzia, zorta ez dago semifinali jokatu biarria, directo finalea doia, da hori etxea doi, da lehenengo gatu eskero, lasai finala arte. Aratz Mendizabal, gaur, atzelari lanetan ari dena Gorriz, etxeko mutila, esan dugu, Daniel Mandiolarekin seguruenik gazte mailan atzelari onenetako bat izango dela. 2 torneo jokatu ditu, hau da, 2. berarentzate bai, eta 27 puntu lortu. 3. da, momentu honetan sailkapenean.
baina galduta ere, bigarren postura salto egingo du, irabazita Daniel Mandiolari aurre hartuko dio. Daniel Mandiola gaur egun 21 punturekin, 31 punturekin aurrena da. Noski, irabazleak 5 puntu lortzen ditu gaur, ez? Irabazten ditu, eta beraz, 32 punturekin aratz aurretik jarriko litzake. Eta, bueno, egia da, Elizondon etzela finalean sartu, aurreko torneoa jokatu zuena, Elizondokoa izan zen, etzen finalean sartu, baina noski, Kinielan 11 puntu lortu zituen, eta Kinielan horren beste puntu lortzeak, gero saikapenari begira, garrantzia handia dauka. Kinielan oso garrantzitsu zen da, bai, finalea aiegeti, bai, baina finalea aiegeti, saspitantokin, amabikin aiegeti, diferentzia handia da, hori da, txik. Ze batzuk igual, oten da igual pareja bat oso gorra urtetzen dut, igual itzen 15 tanto, eta bigarrenak itzen du igual 10, o itzen du 8, ostras, 8 ez, aiegeti finala ondo, finala joatzen zut, aukera duguzu beste bost. Beste bost edo beste hiru lortzeko, eta bale, baina garrantzitsua da tantuak itxia azkenin. Kinielan tantuak itxia. Ondo, errebotean, Zuhaitz Arriaga, eta egurrean, aratz Mendizabal, ez dakit, Goixerri esan, edo anaiaren zatutzi barko dugune etxeko motea, ez? Bueno, Goixerri bizia dira, Kaitz eta aratz. Orduan, bueno, ni uste da bizia Goixerri izan biako da, eta jazta. Oizenekin esan. Bai, ez da, aratz bestela, ez da? Aratz. Errebotean eraman, bai. Hala ere, Zuhaitz Arriagak. Ora, bikaina nola eren eta pena. Nola eraman duen belauniko aratzek, Ikaragarri izan da, gero pena, noski ezin zuen jaiki. Eta lurretik bota behar izate horrek, asko zailtzen du, baina... Amaikena. Partidu polita ikusten ari gara, Gora, jota, oso ondo, Kiniela Kriston Kiniela urte jogatu ben, bisiek, gainabe, gaztiek eta bai nausi maian, Kriston Kiniela jogatu ben, eta ikusten da, nahiko parejo da bizela. Bai, gazte maiakoa ez dut oso ondo goratzen, baina okerespa naiz nagusien maian, Antxonek eta Goixerri nagusiek, 3. amaitu zuten, 9 tanto egin da. Bai, hori da txik. 9 tanto egitea Kinielan eta 3. amaitzea asko da. Bai, Kriston pareja ondo, eskatu ez da bain, Jon Iparragirre, bueno, hor ikusi dugu hor esker paretera fan zaizkionean pare batean ezin izan dituela eraman, baina txapa! Txapa, ondo mostu nahi izan du, fuerte. Bai, aurretik niko Goi Samarrien mosten onda, eta aratzek gaiegak oso pare bat, eta ez nezen daue hain justo botati eta azkenin txapa. Hor txikusiko dugu errepikaldia. Bai, pena, Bai. Pena, tantoa egiteko aukera bikaina zeukalako. Onena. Hor ala ere, ondo ikusi dugu aratz berriz ere aurrera pausoak ematen, eta ez da bere frontoiko espazioa ondo okupatzen, ez da? Bai, bueno, gaina aparte zeutu itxen dago, igual alkarri kontra Zarri jokatuko dago, Biparetak, ona eta Amabina. Ez que Goi Samarrien jodau, eta pentsatu igual kanpora jongo dala, baina... Bai, baina frontoia ondo, lehen esan dugu, etxekoa direla eta frontoia ondo zagotzen dutela eta badekitela non jarri behar duten pilota. Hortxe, ikusten dugu erpikaldia, bikain. Justu hortxe, marraren ondo-ondoan. Barruan, baina. Eta, lehen ere aipatu duguna, ez da, kontrakantza txikia da eta hori garrapatzea. Ondo bota ezkeo imposiblia da. Arriagaren sakea, Iñaki Perezek mostu. Eta orain, Jauzi, Jauzi intzaio, eta partiduan ziar oso seguru ikusi dugu Iparragirre, Jon. 2-3 akats bakarrik egin ditu, eta honek akats honek agian zeta balioko dio. Piskat, enkogi dute, hartu da, hori, libre hartu biharren. Forzatuta bezala, ez? Bai, forzatuta, hori da. Pasa luze, utzi izan balu, seguruenik. Igual luze, seguruenik tante izango zintzateke urdin. Eta ara, 14 eta 12. 14 eta 12. Goiko armaiak ez dirala bete, Feliz.
Baina bekoa goraino beteta daude, Bai, utz, ostra, motz. Ara, lehen esan baldin badugu, tantoa eta agian zeta erregalatu dutela urdinek, kontu zibili barko dute gorriek orain. Bai, hone bi tanto gatzen dira urdinei, eta beste bat, kontu zibiko dago, tanto honetan. Zuaitz Arriaga badoa sakera. Atera du, ondo, pasatzen utzi, Iñaki Perezek, biparetak eta bikaina. Bikaina, atzetik egindako biparetak altura handia eman da, eta ez batentzat eta ez bestean entzat, imposible. Perfecto, Perfecto, bai. Inoiz ikusio, batemio giztan ikusio, kostaba pina mena botaten. Naita botatu, Eta, bai, nahitxe botaten dau. Eta aurrelaria ezin zen iritsi, eta atzelaria imposible. Imposible, bai. Behin minio gizan ikusio, eta botatzen, horpazak, tanto bakarra ikusi ez bestetan, ez da hain ondo bota, baina botaten ikusio zarri. Hortxe ikusten ditugu, Miruaitze pilotalekuko armaiak bete-beteta, goian ere badago beste armaia bat, eta ara joaten ikusi ditugu lagun asko ere, ez da bete goikoa, baina hala ere, 300 pertsonatik gora egongo dira. Gaur hemen, Bai, erretz, 300 egongo dira, erretz. Hemen ez da izan sartuko dian, bosteun bat edo. Bai, bosteun sartuko dira. Eta beko aldia dana beta da, honen jentia tortzen dena, gora jomiko. Miruaitz pilotalekoa hori ikusten duzue, 1900 eta 19 eraikitako frontoia dela, eta apunteak eta begiratzerako orduan eta hemen Wikipedia bakizu nola funtzionatzen duen, eta Wikipedia mutriku jarri eskero, Miruaitzi buruzko olako aipamentxo bat ere badago, eta han jartzen zuten, zenbat pilota jungo tezien hemen ondoan dauden etxeetako teiatuetara. Makina bat. Hori, nik usten dut esamen bakarrik, nik usten dut herri guztiztan, onako fontoiote zanen, zorun libre izate zan, eta orduan kristala zarri apunteko ziren, eta edo zer, ez da? Baina, gero lortu zuen kubritzia eta hori, ondo. Ege da mutrikun, maldan gora dagoela herria, ez da mutriku portutik hasi eta goraino egundoko malda dagoela, eta olako lautada bilatzea frontoi bat egiteko ez dela errexia ere ez. Eta, herri berezia, herri polita. Nik uste Gipuzkoan dagoen politenetako bat izango dela mutriku. Bai, mutriku oso politzia. Zau izan duzun ez da goitxi bera eta beti gora. Bizto, lautada bakarra usana ben, zara frontoian. Frontoia eta futbol kanpoa? Hori, kanpa futbola. Frontoia eta futbol kanpoa, hortxe lurtu dute bakarrik lautada egitea. Eta agian herriko plaza ere, horre Eleizako txurruka plaza, ez da? Askoz gehiago ez, ezin gainera. Bai, oso berezia da, zera herrixe motiko oso berezia da. Asko uste niri, ondartza oso politxe duka, eta dauk horre esaten dana piztina naturala da. Ez bat, bi, baina be. Eta, Ondo lurretik eramaten Zuaitz Arriaga errebotean, ez zen bat ere, errebote hori, Pasatzen utzi oraingoan ere Iparragirrek eta berriz ere errebotean ondo. Gazteak bai, baina lagunei eta herritarrei erakutsi nahi dietela hemen zelako lan egiten den. Ondo eraman, bote prontoan, atzera bikaina. Hala! Ez da iritsiko, baina ze tanto polita ikusi dugun. Ondo, Urdinak hasieran defentsan bikain, eta gero erasora pasada direnean ere, ezin hobeto. Bai, da ikusten zuen, lehenengo zeta oso burrukatu izan da, eta biharren zeta horretaz hasi da ez da. Burrukatu, ikusiko dugu, baina ze aukera duken urdine, zeta eruteko eta hiruan jokatzeko. Eta hemen txaloak entzuten direla, eta... Herriko herri dana. Hori esan behar nuen. Herriko pelotariak egoteak, kuadrillako lagunak eta ekartzeak suposatzen du askotan, eta gaur jentea gozatzen ari dela. Hori da, herriko jentia da jogatzen da, herriko jentia etorri da ezta. Eta gaurko Kalbaixo txiki egunerako, ze plano bea, ez? Egunean zehar
Bueno, atzoko ajeak pasa. Hori. Atzoko ajeak pasa, eta gero Gaba gerturatzen ari den heinean, bokadio on bat jan, eta frontoira etorri sexta punta partidu bikaina ikustera, gaina herriko jendearekin. Hori da. Ze ondo, ezta? Guk planak errez egiten ditugula. Bai, gaina gaztiek, gube gazti ginen da, gero ikusten duzu partidua, eta gero jentia asko gaeko amaiketan amabiztan utetzen daue huerga. Ez, egunez zoten da... Egunez gurasoak garena bakarrik. Hori, gurasuek eta egoten dira. Gabaz gaztiak. Eta, bueno, gaur nire lau bat atorri deko kuarria arepe, eta, bueno, asmoa, hemen ibiltzeko gabazo. Bueno, parranda polita izango dute gaurre emotikun. Niko indaue frontoira, torri dira bentzet, ikustea, eta, bueno. Bueno, gero frontoitik irten dakoan ere badago, la denpora. Bado denpora, sobre da. Denpora asko da. Aratze, atzeraino bidali nahi, ondo Jon Iparragirre. Ai. Ondo Aratz. Ara, zer egiten dugu, biparetak egiten saiatu, ara, ez du asmatu Iñaki Perezek, ez zirudien hain saia zeukanik? Ez, bueno, atzien hartu dago, korrek hastia da, petza dago, Ormabiko hobeto gutako dagoela. Bai, ez du asmatu Ormabikoan zuaitzek, eta eskure etorriako, baina pizkate pasaute lantxe, ez da. Gortxu, bineuz ez du, horre pizkate amortiguan bidea peloti hori. Bueno, bosteta bat, dagoeneko Urdinak aurretik. Eta... Felixek beti gaipatzen du. Bigarren zeta da, garrantzitsuena hemen. Nitzeko bigarren zeta oso garrantzitsu zen da. Gora, pilota hau ere Iñakik botatakoa, 6-1 eta abantaia handia hartzen hasi direla Urdinak. Lehen zetean, egia da, aurretik ibili dira, 6. tantora arte, baina ez dute 2 tanto baino gehiagoko abantaia eduki, 5 tantokoa abantaia polita da dagoeneko, Gero Iñaki Perez, ezta? Bai, hori da, Kabaniasekoa. Kabaniasekoa, irregularra da, ez da, pelotari bat oso konfiantza ondik inozen moten dagoenik. Bizkate, serio, ondo jogatzen dagoenik, pelotari okoino, ondo jogatzen dagoenik. Igual, antibajo gutxen dago, gola eta bera, gutxen dago hori. Jogatzeko sasoien. Orain ere, ez du asmatu, sisteran sartzerako orduan, Iñaki Perezek. Bueno, lehen zetean, seguru antzea ikusi dugu, pilota gutxi galduta. Bai, baina gero... Bigarrenean berriz, Bai, baina lehenengo zetia bain da guz batzu, baina, bueno, esan duzun, ez da neko ondo jogatu dago. Baina askotan pasatzen dana, lehenengo zeta eroazten duzu, eta pixkat, lasai puntutxo, ez da esaten, lasaitu, eroazio, baina konzentrazio puntutxo galdu itxezu. Bai, tentzioa pixka jetxio egiten dela, ez? Ze, karo, eroazio lehenengoak eta, bueno, beste aukera bat eukete... Etxeko lan erdiak eginda daude, ez? Bai, hori da. Orduan, tentzio hori eta ez da ondo torten ze, biharren zetan galtzen badezu kontuz, hirugarren normalien galdu itxezu. Benoa, 2 eta 7, aspaldiko partez tanto agorri, eta hau sake motz batetik etorri da, beraz, Urdinen utxe batetik, baina bigarren zeto honetan, Urdinak, Zuaitz Arrillaga eta Jon Iparragirre oso nagusi oraingoz. Ai, hortxe, ez du asmatu hor, Jon Iparragirrek. Eske, Jon Iparragirrek, pelotak utz, dala, esatamia, geizenak, Esker Roman. Esker Roman torin danak, bai, Iñigo Perez bota duguna arrimautu jundinek, danak, utzi egin da, bai. Oin Esker Roman junda pizkat, eta utzi da. Horrenik ere, gaztea direla eta ikasteko asko daukatela, Feliz. Bai, hombre. Eta Esker Hormako horiek jokatuta jungo direla. Bai, hombre. Ondo, hartapatu du Aratzeko hor. Baina Urdinak egurrean, Urdinak nagusi. Bai, ondo da bize, Urdinak oso ondo da bize. Hala ze pilota eraman duen orain. Pilota saia zen hori. Bai, berandu bilidata. Pausoa eta aurrera gonditzen. Orain ere beste huts bat. 4 eta 7 eta gorriak gerturatzen ari direla.
Bai, 5 eta bat dira, da hone 4 eta 7. Eta lehen ere, pasa zaiela, horrelako zerbait, Bai. Urdinei. Ondo hasi, baina... Berrido. Berriz motz, dagoeneko bigarren sakea motz egiten duena Iñaki Perezek, beste bat utxegin du modu horretara Zuhaitz Arriagak. Ba, ez da biharna, irugarrena, utxen duda dauket. Iñakina bigarrena uste du dela, eta Zuhaitzek beste bat egin du. Bai. Beraz. Urdinak, sakera orain. Altuera egoki eman, eta pilota saia jarri hor. Horre, erdi saltoan harrapatu behar izan du, Aratzek. Bai, baina gero horre pizkat metro erdi o metro bat bentzet atzeko hormatik kanporu. Zinuzu atzeko hormi joten egon. Zer, utxe pasabakona, zestua joda batzeko hormia, da ya estu amortiko pelota hori. Iten egiten da pilota, ez da? Claro, zuke hor aurratxo homizu, metro erdik itxienez, o metro bat, zestua sartzeko momentuan amortiko homizu. Eta espaguzu lekoik atzeko hormi joten bada, ja estu amortiketan pelota hori, joten da zestua eta kanpora. Atzera egin bai, baina aurrera ere egin duzu. Claro, zestua gogor da eta joten da honi pelotia kanpora. Zu hori ez duzu aukari amortiketako. Iñaki Perezek horre atzera botadu, indartxu bota nahi izan du. Esker paretan jodu eta Zabalera etorri da. Eta horrek efekto berezitxo bat eman dio. Ondo moztu, ondo, hala ere, Iñaki erantzun orain. Zuhaitz Arriagari eta... sei... eta bederatzi. Bai, 6 da bederatzi. Bai, ez da, ondo botako ez da. Ez du espazioan asmatu eta indarrarekin ere ez dio gehiegi eman, ez da? Zuhaitz Arriagak hor. Bueno, gorrien sailkapenak eta aipatu ditugu, urdinenak oraindik ez, eta... Txula. Ara. Zuhaitz Arriagak oraingoan asmatu. Bai, ondo, ja txula zoian, horre aratzek esartu miban. Ba... Esaten ari ginen sekapenak ez ditugu aipatu, Zuhaitz Arriagaren sekapenarekin joango gara. Hau da, bigarren torneoa Zuhaitzentzat, 14. dago sekapenean, 14 punturekin, baina gaur irabazi ezkero, 11. postura egiteko aukera dauka, eta, bueno, salto galanta emango luke, batez ere kontutan hartuta, 2 torneo bakarrik jokatu dituela, ez da? Hori da, bueno, ondiok nik aldaketako leike, ondo hasti eta ondo jokatzio, tanto itxia hausia garantitxu. Eta, bueno, ondiok biharna jokatu dau, eta, bueno, aukera gizeuko dau, eta, bueno, beste kontabiko dira zema tanto itxen dauen. Zuhaitz Arriaga, herriarteko txapeldun izan zen iaz, eta Markiniako torneoan ere finalista izan zen, eta gaur, etxean, finalera iritsi, eta horre gauzak, bueno, berez, favorito beharko luketen gorriei gauzak zail jartzen. Bai, hori da. Ja urratu di sortu txaman, pizkat aldatu ina. Hone pizkat urdinepe, ja gortzi pizkat gehitxua sartu di jokuen, da urdine ja pizkat tanto batzu faietak. Bai, eta tanto egite hori ere gehiago kostatzen, ez da? Bai. Ondo sartu da hor Arriaga, moztu. Baina, bikain defentsa lanean. Iñaki Perez, Kabanillazekoa. Zabalera, joan zaio, ondo, Aratz. Tanto hori. Ondo, bikain Arriaga. Hortxe ikusten ari gara, frontoi motzak ondo daukan, bueno, gauzetako bat, aurrelariak. Sortzi, ia 9 kuadroan daudela, atzelariak 10 eta 11 kuadro bitartean. Bai, hori etxe idiotzut. Utsi egin orain. Atzelariz eta aurrelariz ez da baten horako bitxarte handik fontotxi laburra izan dena. Eta Joni Parragirre ere aipatu beharko dugu, 2 torneo jokatu ditu, hau da bigarrena, eta 7. dago sailkapenean 19 punturekin, gaur galdu eskero, 3 puntu batuko lituzke, ara beste bat, 3. dagoeneko.
esaten ari ginen, Jon Ibarragirre gaur galdu ezkero, 3 puntu batuko lituzke, eta 22 punturekin, 5. postura egingo luke salto, eta saikapenean salto handi bat egingo luke. Bai. Egia da, irabazi ezkero ere, 5. postura egingo lukela salto, 24 punturekin, baina Antxonde Beteluren gandik puntu bakarrera jarriko litzateke, eta Antxonde Beteluk ere 2 torneo jokatu ditu. Beraz, asko parekatuko litzake horre gazteen atzelarien aurrekalde hori asko parekatuko litzake. Bai, hori da. Azkenean esan dutuna, ez da. Kuestionea tantu egitxia, ez bakarri txapelketan finala euskeo, hori zunbostu 3 puntu, baina azkenean da tantu egitxia. Eta, bueno, hori gatukoak beste 2-3 txapelketan jokatzeko, bakotxai, eta aia segitzen dut. Hor, kinieletan ondo egotea, somat eta tantu egiago egitea, lehene aipatu dugu. Hobe. Bai. Tantu bakoitzak puntua balio duelako. Hori da. Askotan burun gaztienik esaten zu hori, askotan esaten zu. Pentsatu, tanto bagaltzen baduzu, barri du sartu orduko beste 7. Beste 7 pasa dira. Así que, ya 7 tanto eman duzu. Así que, bizkat serio, dinutan, serio baino, tanto eustea eta ez dozela mota jugada, ize azkenian, zu galtzen baduzu beste 7 pasatzen dira. Así que, galtzen duzu bakotxian gaina, ez baten, segurrengo sartzen da zine, barri dutxe baduzu beste 7. Eta hori kontu zuki bida. Horregatik batez ere gazte mailan oso garrantzitsua dela, sartu eta sartu. Hori da. Aurrekoan Unas Bidalengatik hori aipatzen duen, ez? Eta Donibane Loitzunen horrela irabazi zuen, berak. Hori da, sartu eta atzea bota. Serio egon partidan eta horrekin beti aukerak egoten dira, ez da? Berri do? Berriz ere, sakean utxe egin du Iñaki Perezek, ez dakit, indargabe gelitu zaigun edo, Kabani Jasekoa? Ez dakit, albotik, azea ataten, pizkate jaikize, ez da ondo itxen, ez dakit, erdea bina sakik ginen, inoz, pasan urtean, finale, Danelekin jokatu gana finalean, zemat luze pasai bat, baina pila bat, atatzen bako txian, pelote hunde askoz geixa ziren, baina gero saki ataeran, luze, beti saki atateko momentuen da, zato, bueno. Eta utxe egiten, ez da? Ba, luze atatean, eta falta, ez da izamaten, duten, igual, 6, 7, 8, ez da izamaten, ogeixa, pilo bat, eta hori haitxira, inoiz aurrelariziek ongoitxi, ondo. Orain bai, sartu du ondo, 12 eta 13 eta partida gori dagoela, eta tantu bakoitzak orain bai, beti gaipatzen dugu, doble digitotan sartzen direnean, doble balio dutela, baina orain 13nako hau, eta batez ere erregalo honekin atzeko frontizean goiko partea bota duelako, atzeko horman. Bueno, ez daugatu pelota hori, eta gero inderrazko mota junda, horako inoz, ez da zonen gatzen kontuzuk, bida horre pizkate eutzi bagarrik, ze ontsi pasadana, ostontzi botarik zuiko zara, dona, asko inderraz motatzen batzu, eta pelota izpozu ondo gatu, edona juleike. Ez da, ondo gatu, eta hori etxik gora utetza. Aratzek, nola hartu duen, eta gora. Onberak. Bai. Ondo junda eratze, pelotiana, ondo sartu du, baina gero besti pasako na. Berak gora etorri dela eta gora botatu pilota. Ez? Gauza oso ona egin du eta gora etorri da, eta hori egiterakoan, orain bai bota behar dudala nirea, eta indartsuegi gora jotza dio. Beno, partida berdintzeko aukera paregabea dute urdinek orain. Eta tanto egun, ez. Justuan, sartu du, motz joan delako pilota hori, biparetak egiten saiatu da horre. Jon Iparragirre ez du asmatu, eta orain, urdinetzako ere, urduritasuna, lehenbailen tantoa egin nahiko dutelako, ez da? Tantoa amaitu lehenbailen nahiko dute. Gatu indau pelota hori, nahiko indau. Gutxe egin du, eta ez dakit. Ez zuen ikutuko, Ez dakipa. Ze beha behire gatu da, Bai, ara, lehen epaiak ikusi ez duena, guri
Duda modako jokaldia iruditu zaigu. Zestua sartu dau, eta nik uste du epaiei behitzu itzala berak, ia, zemoten dauen. Ze normalien ikutzen zuzu behitze, ikutzen madezu epaiei behitzazu, baina... Bueno, amalauna, azken sakea. Zeteko puntu honetan, Iñaki Perezek ez du gutxekin oraingoan, eta... Tanto. Mucho. Bai ba, tanto azkenean. Gorri izan dela, 15 eta 14. Eta, bueno, Lekeition egundoko parekotasuna ikusi bagenduen, bai gazte mailan da bai nagusien mailan, mutrikuko hau ere bikaina hasi dela, Feliz? Bai, bueno, hasiera favorito Gorri izen dira, baina aukera ondizio dugu urdinek iruazteko biharren zeta, eta gero bai ikusi bihar iruarna, Ja, bueno, nik usten dut oso parejetu zan duzu modun. Eta orduan, bueno, nik usten dut oso kompetidu izen dela, bai lehenengo zeta eta bai biharrena, ze 15 da mairu eta 15 da malau, niku kompetidu izen dela, nahitxe favorito ingorrizi eta eurek iruaztie, baina, bueno, urdinepe aukera ondizi euki daue, biharren zetien bat iruazteko eta gero iruarna jokatzeko. Eta, bueno, ja ikusiko dugu, baina ze esaten duten hone eurek. Ia posik dauzan iruazti dugulako, ero posik dauzan euren jokukin. Bueno, ia gorriak gerturatzen zaizkigun, ura edaten eta pixkat arnasa hartzen ari dira bi pilotariak, hemen ditugu biak. Iñaki, Aratz, zorionak. Bueno, bi mutrikuarren kontra, bi lagunen kontra, eta sufritu egin behar, Bai, holaxo esan da. Partidua traketza marra gunda, baina partidu raru, nik uste ez. Baina, bueno, azkenean suertez ere, suertia eukireu. Eta horixe, partiduan, atean bezala eta, bueno, horixe. Iñaki, decíamos que, bueno, habéis tenido que sufrir 15-13, 15-14. Bueno, te hemos visto en momentos muy bien, metiendo mucha pelota. Luego con los saques, no te hemos visto tan bien. Ganar un partido así, te vas con un mal sabor de boca. Si juegas bien, pues a gusto, pero si no, para ganar así, mal. Bueno, ez dago bikotea gaur ez dago posik, zu saikapenean aurrera pauso bat egiteko aukera eduki duzu, eta lehen jarri zara saikapenean, Daniel Mandiola aurretik, bueno, Danielek 31 puntu edukiko ditu, eta zu 32rekin lehen postura salto egin duzu. Gustora bintzat, ez? Gainera herrian irabazita? Bai, gustora. Herritxaren aurrian jendea etorri da eta posik, ez? Baina horixe, partido rarua junda da, horixe, eskerrik asko. Decíamos, Iñaki, que ganar en Mutriku siempre es especial porque siempre hay mucha gente. Jugar en Mutriku también es especial porque la presión que te mete la gente al estar tan cerca, pues no es fácil de llevar, sobre todo cuando se es tan joven, ¿no? Hay mucha gente y al final pues te pones nervioso. Pero vaya, aquí pues hemos ganado como hemos ganado. Y punto. Bueno, eskerrik asko eta segi atxeden hartzera. Bueno, hor ikusten duzue, ez bata ez bestea, irabazi bai, baina gustura ez direla gelditu. Iñakik esaten zuen ez duela asmatu eta horrela irabazteak ere pena ere ematen diola. Eta Aratzentzat, lehen postura salto egiteko aukera bai, baina partidu arraro xamar joan zaiola eta ez zeuden gustora, Felix. Ez, bueno, esan duten hasta partidua oso kompetidu juna. Eta nik usten dute, bueno, kulpa pizkatu igual urdine behiko bela, nik bezote oso ondo jokatu dagoela urdinek. Eta euren aukere euki dago iruazteko, eta, bueno, bestia sakiaz ez dago asmatu. Eta ostotzin, bueno, ondo jokatu dago, eta azkenean lortu dago euren izin dagoena. Bizetetan iruazti ez da, 15 da mairu eta 15 da malau. Así que, bueno, eurek posiongo di, iruazi dagoelako, baina hori izan dute onposik dauzan euren jokukin. Bueno, eta festetan gaudela, eta festetan koralak eta kantuak oso nagusi izaten direla, eta hemengo koroarekin utziko zaituztegu orain.
Bueno, Feliz, nik ez dakite Xavier Letek karta moduan idatzi zuen kantu hau, baina abanera ederra dela Xavier Leterena, oso ondo jantado gaina, oso politxina. Bueno, eta musikarekin utziko zaituztegu, guk atxeden pixkat hartuko dugu, gero pelotarien berotze ariketak ere izango dira tartean, eta bueltatuko gara maila nagusiko partidoa hasiko denean. Gero arte bada.
hau batzela izan, kabani asko da? Lazaro. Batzuetan bestei laguntzeko ez da gauza handirik egin behar. Oso gutxikin asko eman dezakegu. Egin zaitez Xisteraren lagun, email bat ematearekin nahikoa izango da. Guretzat, zure laguntzak ez dauka preziorik. Informazio gehiagorako irubebikoitza.xistera.eus. Entzun duzue, egin zaitezte, Xisteraren lagun, email bat bidaltzearekin bakarrik proiektu honi sekulako laguntza emateko aukera izango duzue, eta gainera, sariak irabazteko aukera. Besteak beste, 22an Interjaiko finalerdiak jokatuko dira, datorren asteburuan, larunbatean, Donibane Loitxuneko frontoi galant eta eder horretan, eta bertarako sarrerak doain irabazteko aukera, Xistera laguni egiteagatik. Horretaz gain, Facebooketik ere lortu aldira sarrerak doain irabaztea, sorteo bidez hori bai, baina 18 baino lehen izena eman behar da. 18an amaitzen direlako sorteoan edo sosketa horretan sartzeko aukerak. Eta bestalde, aipatu behar, nesken zirkuitoa ere, berriz ere, atxeden aldia hartuta gero, bueltan dela, 23an, Donibane Loitxunen, jokatuko baitira nesken partidak, eta hortik aurrera, Ereinora eta beste leku batzuetara joango dira neskak, eta berriz ere martxan hasiko dira. Ze gehiago eskatu, ze ez da puntatu, ez da? Bueno, geruta, zirkuitun geruta leko gehienetan jokatzen ga txapelketa hau, eta ondo, ez da? Urtetik urtera, jente gehixan edo pausoak ematen, ez da? Pausoak ematen, da, bueno, da nesken zirkuitua dauka, guk Interjabi lortua, eta haunditzen goa, ze eunetik euna. Bai, sextapuntak izan zuen olako beherakada haundi bat, baina berriz ere gora egiteko horretan, pausoak gutxika eman behar direla, eta pausoak gutxika eman arren, pauso garrantzitsuak ematen dabilela Xistera proiektu hau, berriz ere sextapunta maila internazionalean lehen zeukan lekua berreskuratzeko, ez da? Eta, esaten dana, 3. urtia da bakarrik, eta orduan ikuste hau ze noraino aiego harin, eta, lan pila bat inde, urte osuan, eta urtien zer, aparte norberan lana, proiektu honetan, ordu asko sartuta, jete pila bat da hor sartuta, eta garantzitsu da, ezta, horreta ikustia, eta, azkenin postasun izaten da, ikusten duzun gaztiak oso posi da bizela, hori da. Eta partida astera doa, baina pausoak aipatu ditugu, aurrera pausoak aipatu ditugu, eta ezin ahaztu, aste hau oso garrantzitsua izan dela Xistera proiektuarentzat, izanen ere, instituzioen aldetik onarpenak jasotzen jarraitu du proiektu honek, eta azkeneko aste arte honetan, iraian 11an izan da, Nafarro Euskadi Akitania Euro eskualdearekin sinatu duelako Xisterak hitzarmena, eta, hitzarmen hau berez urtebetekoa izango da, baina jarraitzeko asmoarekin, eta, interesa handia erakutsi dute Euro eskualdekoek, bertan izan zen Arola Urdangarin ordezkari modura, Ibon Urreiztik Xisterako presidentea ere bertan izan zen, Hendaian egin zuten, eta sinadura horrekin, berriz ere indartzeko pauso horiek, aipatzen genituen pauso horiek, ez da? Hori da, ez da, ondo etorritxe izaten da, ez diro hori azkenian, ondo sartute hoten dira, gaztientzako eta proiektuantzako izaten dira, ez da izate poltsikoarako, hasi que, zenbat eta gehiago lortzea hauen, gauza askoz begeixe leike. Ondo tortzen da... Instituzioen laguntza beti garrantzitsua, ez da? Instituzio... Eta guztiena. Guztiena eta gentiena, ez hau duzun lehen. Bai, ze gainea gentearena, bai enpresei eta instituzioei eta beti eskatzen zaie diru laguntza pixkate ematea,
honek kostu bat daukalako, eta jentea aurrera eraman ahal izatea, eta ezi ahal izateak koste bat daukalako, baina jendearentzako, bueno, e-mail bat bakarrik bidaltzea, ez dauka, kostu ekonomikorik, eta horrek bai ematen diola bultzada handia, erakusten duelako, jentea badagoela proiektu honetan sinisten. Hori da. Eta, partida hasi da, banakako berdinketa dugu, eta ez ditugu aipatu oraindik izenak eta protagonista nagusiak. Gorriz, Aron González de Mateuko aurrelari lanetan, eta atzean, etxeko mutila, Mikel Manzizidor, Manzi, Donibane Loitzunen ikusi genuen, Antxonekin bikote egiten, eta oso nagusi izan ziren Donibane Loitzunen, eta gainera, Manzik bigarren okerrez panaiz, ugarren txapelketa honetan, bigarren dago sailkapenean, hori da, 3 torneo jokatuta, gaurkoa da, 3. torneoko finala da 3. torneoa, 43 puntu ditu, eta egiten duela, lehen postura igoko da, 3 punturekin, 46-kein jarriko litzatekelako, eta Jon Ibarluzea da bere aurkari zuzena sailkapen horretan, eta Jon Ibarluzeak ere 43 puntu dituelako, ez? Zuertezkoa, baina ditu bai. Gaur egunean, gazte mailan, gazti nauzitan, baina gaztiek direko, nik usten dut hor atzien eurek die nauzi honenak espadie, honetaikuk, eta, normala da ez da horrien egotia. Ikusten da, Donibane Loitzun aurrako hastian finala jokatu zuen da Iruazi Antxoneaz, da gaur Aroneaz, da beste final batean dago, eta itxiak, eta, ikusiko dugu zei itxen dago, baina... Zerako Ormabiko gogorra egin duen Joseba Zuloagak, eta aipatzera goaz orain urdinak, Joseba Zuloaga Donostiarra izatez, Donibane Loitzuneko luzean taldekoa gaur egun, profesional izan dakoa, okerrezpa naiz? Filipinazen jogatuan, ez da, urte bete bi, oin urte izan bat jogatuan Filipinazen, eta handik eguteu zan, eta, hone asisteran da jogatzen. Eta bere bikote, Carlos Lázaro, Kabanilesekoa, atzean, ez da goi mailako horietakoa, agian Ibarluzea edo Manzi izan daitekena, baina pelota gutxi galtzen duen atzelaria da, eta, 6 honenetan sartzeko puntuan dago sailkapenean, eta gaurko partidak bere biziko garrantzia izango du berarentzat, ez da? Hombre, danak, esan dut, bezala, ez da, tantuak eta puntuak danak kontentzen dira. Orduan, garantzitsu da Iruaziezko, 2 tanto gisa daukez, 2 punto gisa daukez. Iruaztia, 5 punto eta galtzia 3. Hori, suma eta suma izaten da. Esaten genuen hori, izan ere, gaur irabazi eskero, 28 punturekin jarriko litzateke Carlos Lázaro, 3 torneo jokatuta, 4. postura egingo luke salto, gaur egun 6. postuan dago, baina kontutan hartuta, bere aurrekoek 2 torneo jokatu dituztela, eta Jon Mandiola 23 punturekin dagoela, Benoa Mandangaran 25ekin, eta Zugaiz Jalaberri 30ekin, hor sailkapena asko estutuko litzateke, eta puntuak eskuratzea oso garrantzitsua izango da. Beste 2 torneo bakarrik edituko zaizkiolako Carlos Lázaro hori, ez? Hori da. Eskani puntu bat dana balizio dago, bi geisha itxan baduzu finalien, askoz bobeto. Aparte, motiko txapelket irostezun, baina 2 puntu hori sumatzi da, ezta? Sumote sumau. Eta hori da garrantzitsu, ezta? Sumeti. Eta printzipioz, eta kiniletan ikusi zenagatik, eta sailkapenak esaten duenagatik, gorriak beharko lukete favorito argi izan gaur, baina ezin dugu ahaztu Joseba Zuloagak aurreko kuadroetan pilota hartzen baldin badu, botere handia daukan pilotaria dela, eta gainera mina handia egin dezakena, indartsu jotzen duelako, eta aipatu duguna, Carlos Lázaro pilota gutxi galtzen du normalean. Eta gero Zuloaga gaurrien abiadura ondizien motetza pelotiai, eta kontu zuekibi da, Ormabiko egiten saiatu, ondo harrapatu gara, gora. Joan zaio Aron González de Mataukori, Gasteiztarrari, eta, ez dakit Gasteiztarrak orain entrenatzeko arazoak
izango te dituzten edo ez. Gasteizen arazo latza suertatu delako frontoiekin, hogeta frontoia eta barritxi egin behar dituzte. Ez da izan denporako, nik galdetuzet eurei pelotarixek gaztiei zeman denporako hori, euri pestakize. Ez, bueno, guke gora bai, haze sakia raro egin duen. Bai, jaikisi ez da hori ondo. Ez. Eta bai, guke, bueno, notiziak jarraitu ditugu horren inguruan, eta, bueno, instituzioetatik eta Gasteizko udaletik esaten da, lehenbailen konpondu nahiko dutela arazoa, hor itxuraz emergentzizko irteerekin eta arazoak dituzte, eta ez dituzte reglamentoak esaten duena kumplitzen eta betetzen, eta hori konpondu bitartean, hori bai, nik ulertu dudanagatik, entrenatzeko eta publikorik eta egoten ezten bitartean, printzipioz, gora igo nahi izan du, altxa nahi izan da Manzi, baina ezin, ondo, urdinak. Lehen zer rebote, Zulua bota dagoen, kristo rebotean, barrura, alturakin, eta Manzik alegindu da salto inda sartzen, baina ez izan du, Esaten ari ginen, Manzi aurreneko izango da zaikapenean egiten duela, Aron hirugarrena da, aurrelarien artean, kontutan hartuta, bere aurretik dauden biak, Goixerri eta Antxon direla, Aronen denboraldia ikusgarria da, eta printzipioz favorito beharko lukete izan gorriek, baina aurretik urdinak. Bai, momentos bai. Eta, bueno, ikusiko dugu, kinielan jokatu benien oso nautsi izan ziren. Gaina, segituan joan ziren aurrera, ez da? Irakurri duenagatik eta ikusi duenagatik. Segituan egitzi duzte tanto mordo bat, eta horrek lasai jokatzeko aukera eman ziren, ez? Bai, hori da, gaina zemat eta harino itxen duzun amagoz tanto, beste ikutxia itxen dagoen. Hori de garrantzitsua da, geroko lehen aipatu dugun moduan saikapen orokorrerako, ez da? Claro, zuk itxen badezu eta bestiak ez, zuk guteza zemat eta punto gehiago eta bestie, ez dago horren beste igoten. Beno, 6 eta 8 markagailuan urdinak aurretik. Luze. Eta luze joango zaio bai, oso gora atera du. Aurrerakoa toldora bota dago eta oingoan, ikusi duzu, luze. Bai, eta aserre, bere buruarekin oso aserre, Joseba Zuloaga. Eta aipatu Josebaren gatiba, 2 torneo garri jokatu dituela, Kabanillasekoa eta hau, eta Kabanillasen kinielan 3. amaitu zuen, eta Mutrikun 2. amaitu du. Bueno. Ez da lehenengo finala du bai, baina egiari zor, 2 torneotan oso txukun ibili den aurrelaria da. Bai. Aronek baduka gaina, Zuloaga, Zuloaga, bai. Zuloagatik ari nintzen. Aron Markinako finalean ikusi den. Bai, ezke beste zer baten hona. Bai, Zuloaga, aki guzta, pizkat, da pelotari bat oso peligosua dana. Igual aurrien kostauakin mina handiz eitzen dago, baina ez dauke igual regulare bat horta jarraitzeko, eta, momento zer baten, hormalitu bota dugu? Ez dakit bota nahita bota duen. Botoia, buskatu zaio, ez? Botoia izan da. Bai, fraketako botoia, bai. Gure aurre-aurrean gertatu da. Hortxe ikusiko duzu errepikatuta, hortxe, tak. Eta hor, engantzatu egin zaio fraka sarean. Eta botoiak ies egin dio, bai. Kostaba honen Aronek kanpo, ez da, Bai, 7 eta 11, Bai, bentajatxo hartu 7 eta 11 eta bentajatxo polita hartu dute urdinek, Bai, eta kontu zibilibiko dago, Lazaro, esan duzune, oso seguru dabil, eta Zuloaga, oso ondo dabil. Eta bestia, igual, tanto batzuk oso ondo jokatu dago, baina beste batzuk, utze egin dago, eta kontu nimo dago, iroazi, ondatu niko dago. Aronek bi paretekoa egin, bien tartera bota nahi izan du Zuloagak, baina Manzi ondo.
Errebotean ondo, bien artean. Ez dira, gehiegi konpondu ala ere. Bikain Lazaro, bikain orain Aron, defentsa lanean. Eta... Bueno, horre jaikia edo botea txikia egin du pilotak, ez? Bai. Uste baino txikiagoa. Aurretipe beste pelota bat gorrizie pasabakue bardine, ez dakit. Nik uste urdine petzatzen zutela gehiago irtengo zela pilotari, ez? Bai, ez que normalien urten bioan. Hortxe ikusiko dugu, eta motz gelditu da. Bai, oso motza gaina, pelota hori asko geixia urten bioan. Aurreko astean aipatu genuen lekitio gendela pilotak frontoiak jartzen dituela eta normalean frontoiari egokitutako pilotak jartzen direla, normal bakoitzak behar duelako, bakoitzak berea behar duelako, esan nahi nuen, eta suposatzen dugu nahita, ondo paletera igota Aronek, nahita hemen pilota ez biziegiak jarriko dituztela frontoiak dituen lehen epatu duen karakteristika hori. Negurxe dagozenak. Ez du asmatu aurrenekoan Lazaro pilota txartzen, gero alegin du da bigarrenean ere, alegina txalotu behar dela, Bai, tanto gogorra joatu daue, oso gogorra, eta... Hor ikutu egin du, ez du ikusi epaileak, baina aurrenekoan ikutu egin du, hortxe errepikaldian ondo ikusi dugu. Bai, askotan golpia usatzen zuen izpadaue, igual pelotak berak zoze raro haitzen badago, kontu dut eza, baina ostontzian zaparrak agentzia dagoena eta bizkatu hori ez duzu irten. Hala, ze pilota, Saski kuadrora arte, joan da Lazaro, atzera, Aronek, ondo. Eta errebotean ez du asmatu Zuloagak, eta abantaia guztia, joan zaie, batean urdine. Bai, amar da maika. Bai, hon gehiago ikusten da serio da jogatzen dauzelago egortxiek, Bai, eta Aron gehiago sartzen jokoan, ez da? Bai, hori da, gehiago ikusten daue urdinek aurrea doizela, eta, bueno, beste plus bat pinitze ritmoari, honek ikusiko dugu, ja lortzen badauen, iruazti hau. Eta hor, atzelariek edo aurrelariek zeinek aukeratzen duen pilota askotan hor itzegin egiten dela eta ez dela itzegiten eta oraingoan aratz gertuatu da Saskira eta berak erabaki du. Aron hartu pilota hau. Bueno, igual askotan bertoku baza, frontoku eta zau badakizu zeutu itxik duzu pelotak. Aratzez barkatu, Manzik, Aratzek gazte maia jokatu du. Bai, Manzik, esan nahi nuen. ondo zen dezu, Orantxe. aurreko partiduan. Orantxe. Ja, bueno, normali Manzik, bertoko badanez, bertoko pelota dinez, ez zeutu itxitzu pelotak, eta, normala askotan izaten da, hau da motetxu, hau da bizitxu, hau da, bizkat aukeratu ze pelota atako dugu, eta aurrera izan moduzu, horreta bai. Ostotzien normalien zaten da aurrela izaten da, ze berak sakia eta bideo, eta normalien aurrela izaten da, tantu itzen dauenak, eta... Nire bitxia iruditu zaidalako, kinua, Etorri da Manzi Saskira, probatu ditu bi hiru pilota eta esan dio, hause. Eta Aron berak gelditu da pixkat harrituta bezala, ez? Eta nola orain pilota aldatuko dugu, eta bai, hause, hartu. Pasodan apurtu inda aurrakua, Bale. Aurraku apurtu inda, eta zautzata. Guztiak daukala arrazoi bat orduan, Feliz. Hortxe, Buesarekin hitz egiten. Nik uste dut Zuloagak eskatzen ondala, aurrako peloti jogatu da, ez da kontroletu apurtu danik. Apurtu danik, eta epaileak esan dio, ez? Apurtu egin da, eta ezin. Zuloagaren sakea, 10 eta 12. Bosgorra jotik lankideek esan duten bezala. Ondo, Manzi, agintzera pasan nahian. Baina Lazaro oso seguru ikusten ari gara, oso. Oso ondo, atzerari bizi batez bizi. Epa. Errebotean Zuloagak, pasatzen usteko, eskatu du Manzik. Eta... Ondo. Eman. Pilota saia jarrita gainera Zuloagak. Kantu ederra ikusten ari gara, gogorra. Eman eta eman pilotari guztiak.
Bai, ondio barri zamar da peloti, eta kosta itxina gitxua robotera iegeti. Berotu artean pilota ez da. Bai. Kanpora, joan zaio hor eskerre pareta jodu, gogor eman dio Aronek, indartxu. Indarra mota junda, da azkenian kanpora. Ez du guztiz kontrolatu ez, irtera hori. Eskerre horman eman dio eta... Ez zuen asko falta barruan sartzeko, baina... Kanpora eta 13. tantoa urdin, Da rebotera. Eta hala ze sake orain. Lehen bi saketan utxe egin du Joseba Zuloagak eta oraingoan egundoko sake atera. Bai. Ja, lehenengo zeta... Oso urdin. Oso urdin. Hori gaitxik, kontuz, hasieratik ondo berotut eta ondo zertut etorri bidamen. Nima dezuk zetairu hastia eta nio gorri gaitxik, ezta? Hasiera bizkate, zamarra hasi dira, eta urdinek oso zentrautet oso ondo. Aron bera sartzen, eta hor Lazarok hartu du, osta, nik ez dakit ez dion esan berak Zuloagari berak hartzeko, baina Zuloaga ez da sartu eta gero ondo. Lazaro. Ies egin dio azkeneko momentuan, baina pilota saia hartu du, Bai, atze zamarren, eta gero botatzeko momentuan urten etza. Eta orain gertu datu zaio Manzi Aroni, eta esan dio oraindik aukera baditugu guazen jokatzera. Bai. Eta 11 eta 14, eta urdin dagoela bai, baina hemen azken tantora arte borrokan jarraitu behar dela, Feliz. Bai, zau esan duzun ez da gaina pelotaz horrako momentuan utzi ez, pelota saia sartu dau, eta gero jaurtzeko momentuan urten etza, baina... Bai, pena, ez da, horra 14 eta 11, eta honek ikusi bida, kontuz honek berotzen, gora, ez da. Justuan ez du kanpora atera, baina ez da justuan gora joan, baina noski. Gero eskura eta gero oso ondo. Berak ere pentsatu duela gora joala eta orduan gelditu da. Eta hori, Joseba Zuloagak bikaina aprobetxatu du. Hor gelditzen da, pentsatzen zuelako, gora joango zitzaioela eta konturatu denerako ja berandu egizen. Bai, da ondo gota dugu, gaina Zuloagak oso ondo gota dugu Gustavo, oso kontragaitxe laburre zinera, tanto egin du. Gorriak favorito papera zutela eta bat eta bestea, 15 eta 11 galdu dute. Ja. Lehen aipatu dugu, printzipioz favorito dira Gorriak, baina kontuz ibili behar da bikote urdinarekin, batek indarre handia duelako aurreko kuadrotan eta bestea oso segurua delako. Zuloaga oso peligrosua aurrian, ikusten da tantuk eta bota itxen dago, Kostabaz da eune eukizkero, oin txepazadan ez da denengo setian, irazin du. Eta bihar nazeta ikusiko dugu, hori da ze pazten dan. Zeteko puntu eta puntu arteko atxeden hau, aprobetxatu dute Gorriek, euren entrenatzaileekin hitz egin, eta pixkat ideiak ondo jartzeko, eta seguruenik esango ziren, entrenatzaile izango ziren, hemen lan egin behar da. Lana eta, seguru, azmetan, egin zaure joku, bakarrik aukera hona duguzunin rematau, eta, beti izaten dana, nik beti izat hori, aukera hona duguzunin rematau. Txartu urtetzu, suerte txarra. Baina, aukera duguzunin bakarrik zibili mentetan zazpitxik eta ez da inundik eta forzaute hartuteko jugadia itxa eta ez. Horre, tantu asko dauzkasunean abantaia, agian jokatu dezakezu, horrelakoren bat, eta alegin bereziren bat egin, eta barrez, baina... Rebotera. Hala Ederra sakea. Aronek, bikain hasi dute Gorriek, eta guk ere pensatzen genuen luze famosela, baina frontizio ondo bajatu da, oso ondo respondi da frontizak. Eta Aronentzat, imposible. Ezinezkoa, pilota hori harrapatzea oso goian, joduelako gainera... Begire gatu da, atzerarixe. Eta horrengo motz. Berak ere esaten, lehen luze, orain motz, zertan nabil. Aron ez dago partidan oso... Momentu batean ikusi dugu,
goxo hasi dela sartzen, gustora sentitzen zela eta bar, baina orokorrean esan dezakegu ez da gola guztiz eroso. Ez, bueno, lehenengo zeta pixkate ustekaben hartu daue, petza irazteko asmoakin, bueno, pareja gogorra dela eta ikusi da bestiek ondo hasi dile, eta pixkate hori gogorra dugu, ez da, zer negaldu dugu, ez da, haupe partida hori. Lazaroren sakea, eta hau ere, sakea arriskutsua zen, Lazarorena ez, barkatu. Epa. Zuloagarena eta erantzuna eman diona Manzik, ikaragarria. Bai, eskumia ondo pilitza, baina, bueno, horre betzeta aurrera dixek, alegindu bizan sartzen hori, lagain dau, azkaren momentuan lagain dau, eta gainetik bestie. Eta bikotea, arazotan jarri. Indartxu bai, Zuloaga, baina ez du guztiz asmatu, defentsa lanean ondo gorriak. Eta Manziri animoak armaitatik gora. Ez? Goiko esker hormak goian eman duela iruditu zen niri. Nori bai. Epaia gu baino hobeto zegoen tokatuta eta ara. Eta orain izker hormak kutu da. Ez zuten espero. Gorriek, eta ez dakite gure lankidek errepikapena emateko aukera baduten, horre goiko kuadroan eman duenean, niri argi iruditu zei, goian eman duela. Zaila da, justu puntu hori harrapatzea eta aipatu digute, ezingo digutela hori topatu, eta orain. Zer pasatu ba? Ez dakigu, epaia falta. Epaia junda aurrera. Aurrera, bai. Bai, pelotia mila eta ez da kontroletu Zuloaga eta sakia eta da. Sakia eta da, bai. Bueno, ez du balio sakeak orduan, orain bai, epaiak baimena eman dio Zuloagari, bina markagailuan. Badoa, luzean taldeko Donostiarra. Luzean, Donibane Loitzuneko taldea da, baina bera izatez Donostiarra da, eta ez dakite gero Filipinetatik bueltan agian Donibane Loitzune gelituko zen. Bai, bueno. Errebotean Aronek ondo. Hala, txokoan bikain utzi du Zuloagak. Ondo asmatzen dabil, Bai. Hori etxinetzu, asmatzen dagoenean peligrosu da hori, dozinentzako. Eta asmatzen da, eta kostau ondo gota dago, Bai. Hor gaina be, Arone onda, hormabiko gutatema dago, zabalera junda. Horre aurrelariak normalean zabalera jo behar du, ez? Beti ere zabaleko aukera hori gordetzera, ez da? Abarroa gutatzen dago, normalin atzera izi bat tortzen da, eta ondo gota dago, oso biharren jaikixe lau kuadron nindau, eta... Ondo indartxu bai, baina ondo jarria, esango dut, Zuloagak. Eta Manzirentzat ezinezko, orain. Zuloagak, bai. Ja, Manzi justu, Saki justuna sartu dau, Pilota aldaketa, Gorrientzat, Iruna, markagailuan. Eta Gorriek nahi dutela, baina ezin, urdinekin, Lazaro aipatu dugu, baino gehiagotan oso seguru dagoela atzeko kuadrotan. Eta horrek normalean, Zuloagari, konfiantza ematen dio, lasaitasuna eta nahi duen jokoa erakusteko aukera, ez da? Bai, oso serio dabil, Lazaro, pelota asko sartzen, gogor joten, Bipaleta bikaina! Bikaina Zuloagarena! Ze kostau bota dauen. Eta orain, Irribarrezka dator atzera. Bai, lagun batzu. Alkarrekin jogatu dauenak, gone hau bertxuarra da, hemen konkizen da onzana, zeleta, eta horre alkarrekin jauzien jogatzen Filipina zen, hori Irribarri jetzena. Zakean Zuloaga, lau eta hiru urdinak aurretik, eta esango nuke Zuloaga aurreko kuadrotan oso nagusi izaten ari dela gaur, baina batipat Lazaro ematen ari den konfiantza eta segurtasunagatik, ez da? Bai, oso ondo dabil, Lazaro
Saskian dena sartzen. Eta gero indertzu, botatzen dago, pelota hori. Ondo, Hala, ze pilota sartu duen orain ere. Eta holako egun egoten die, kontradizu ustek nora bota be, ikusten daue, dana sartzen daula. Hala, ze bi pareta, bikaina orain ere. Bikain orain ere, errebotean, bi pareta bilatuta Zuloagak eta bi pareta ikaragarri ona. Jarri behar den lekuan jarrita. Bai, da, veloziadekin, gero, esan zutena, kontrakatxa oso laburre dukenez, horrez pasaz, bertan, ontsi pasadan ez da, saria joten da etxando letxez. Beno, 15 eta 11 irabazi dutela lehen zeta, edo formatu honetako lehen puntua, pasa. Bai, justuan, baina nik uste baietz. Bertan erreixa ganien joba dago, baina justuen, ez da, betxanduan justuen izan dela, baina pasa izan dani, baina, bueno. Epaia bertan zegoen. Bai, bertan zago normala. Gukamendik ze ikusten duen, da beraz ze ikusten duen handi, gu hemen atzeko kuadrotan egoten gara, eta ez da erreixa izaten. Epaia gainean egoten da normalean. Eta gainera, ikusi edo ez ikusi, epaiak agintzen duenez. Hori da. Eta ondo Aronek. Txarra, ondo. Ondo, bikaina. Pasatzen utzi behar. Osta, eraman. Eta motz. Motz. Ondo, Lazaro. Oso ondo. Aron, sartu da orain. Ara, hor ere, atzeko paretan ematerakoan, jaikia edo botea, nahi baino motzagoa egin duela, edo? Bai, bueno, Aron egon du ipinitza, hor atropello indau, hor esker horma pelota oso txarrazan sartzeko be, baina gero rebotian itxin egonean, baina ez da hain erretza eruteko robot hori. Beno, Lazaro kestu esmatu horrengoan, Bosnako berdinketa dugu markagailuan, gorriek, ara, goregi, bai, intentzioa ona, baina goregi, eta orain, bikaina, eta ez dakit pilota apurtu ez ote den egin. O pelota, ero atzeko orman ongo da, koskaren bat edo, ez dakit. Koskaren bat, hueko bat, ez da, bat peduten. Nun jo dauen? Horre, bigarren harri horretan eman du, eta horrez du armatu. Zuloagak, oso gaizki egin du. Bueno, gaizki edo. Egin du dejada nahi hori, eta hortxe ikusi dugu. Nun eman duen pelotak, eta ez da altxa pelota hori. Ez da, biharren nahi, Kostasaile gorriei aurretik jartzea, eta behin aurretik jarrita sakean utxe egitea, ez dakibanik. Aron ez dago gustora, eta markinan, Antxonen aurka ezin izan zuen. Antxon eta Ibarruzea izan ziren orduan aurkari. Aronek mandangaranekin jokatu zuen, bikote eginda. Eta orduan gorriak zirenak, Antxon eta Ibarruzea, nahiko errex ibili ziren, 15 eta 8 eta 15 eta 9. Mandagaran beran egun esan, euki izan hain ondo jokatu, Arone ez txarto bez, baina, kosta, eta bestiek aparte oso pareja gogorra etxen dago eta, normala, ez da askotan. Pentsa, Interjaiko finalean daudela? Bai, hori etxen diotzut, eta gero inoiz izaten da, txarto zegaitxik bat duzu, kontradizu ondo jokatu dolako, edo zuk ez duzulako egun auki, Claro. Hala, ze pilota, orain ere, eramateko puntuan egon Lazaro. Askotan ez duzu jakitzen, norbera gustora ondo jokatzen dagoenean, kontradizu txarto jokatzen dago. Askotan, hoizetan da. Irabazi duzu, ondo jokatu zueleko, ero kontradizu txarto jokatu dago. Zan izaten da hori. Bate jakin, ez da? Ez da jakitzen hori. Baina normalien, norbera jakitzen dago, askotan, ondo jokatzen duzunein, irabazten duzunein, Zatzu, kontraizu txarto jogatu dugu, oso ondo jokatu dugu. Azkenean, ustargarria dira bi ideiak, ez? Zuke oso ondo jokatzen duzunean, aurkariari gauzak oso zain jartzen dizkiozu, eta
zaitasuna gari eta gehiago izan da, orduan eta okerra jokatzeko aukera gehiago, ezta? Zuloa gatzera. Eramateko soilik, eta ara! Ze pilota eraman duen orain ere Lazaro. Ikuskizun ederra ikusten ari garela, eh? Bai, partidu honen berotute da, laurek eta oso partidu hona jogatzen daz. No, ze pelota sartu dute. Justuan goian emandu orain eta ezin Aronek ez du asmatu. Jolin, ze pelota. Ze pelota eraman duen Lazarok eta hor ez dakit. Hortxe ikusiko dugu berriz, ara, ikusi, Ostras. Eta gero ez dio altura gehiagirik eman pilotari. Eta hor pilotak, hortxe, saskian ies bezala dio, ez? Gogor samarri pini dugu, hori pizkat koxua sartu bizu pelota hori. Eskua pini dugu, gogor samarri pini dugu, eta efecto pizkat hartu dugu pelotik eta kanpora. Zuloa, sakera. Ondo, moztu du Aronek. Jolin, bikain ari da Lazaro. Ze pilota eramaten ari den. Hori ez. Ara! Hori ez. Baina berriz ere alegina. Bai, jarraitu egin du, Bai. Asko ketxin dago, igual, atzelarizek nik ustote gaztiek batez ikusten dago, ja behin pasete ma da, igual ez da, llega usta ikutu behin, ze gainetik pasabago, jarraitzu mide, ze pelotien atzeko hormik joten dute guetan etortzen da. Batzu, gainetik pasete motza, ja, tantut laten dago. Ja, horrek egin dago, pasaiutza, buelta eman eta alegindu ina erutia robotia. Eta, bueno, da xixi lortu dago, Bai, horretik, altura asko hartu duelako pilotak, baina bestela... Da esker horma jodagulako goizamarrien. Bai, bestela... Ondo, Manzi... Atzeraino, eman dio galantala da. Zuloak orain. Bai, ondo. Gora, ez ba. Justuan eta ezin errebotean asmatu hor Zuloagak. Nik puntuan ikusi dut Mantzirena gora joango botezen, Bai, justuan izan da, txapian ez dago den milagro. Hortxe Mutrikuko eskudua edo daukagu goiko loneta hortan, eta nik oso gertu ikusi dute, Manziren pilota... Urran onda. Bipareta bikaina, ondo. Ondo gutazko, korrik egun da hor aronda haikak hona duk ez, baina ondo gutatzen bada imposiblea egitea hori. Gorriak aurretik, baina ezin ikusten dugu nahi eta ezin dabiltzala. Bai. Bueno, momento, pelote hone hobetu da bize gorriziek, baina gero saki ematen batzazu Zuloa gai, ondo rematatzen dut, usta barriro zibir. Gaur Zuloaga gustora ikusten ari gara. Eta lehen aipatu bezala, ara, ze bote eman duen. Tantoa urdin. Urdin, rebotera. Baina noa, Bai, hor behian, ze koska jodete. Bosto 6 metro gora egin du, pilota horrek, Baina, ze nun koska jodete dauen hor, noa jundan, Sortezko puntuek ere balio dutela. Danak balizu daue, danak. Ondo, sartu da horrengoan. Txapagain gainean jarri Zuloagak, baina defentsan ondo urdinak, gorriak barkatu. Ara, pilotak zaila jarri dio hor, Bai, behape pelota zaila sartu dago, Epetzetan ganetik pasako txala Aroni, baina, bueno. Hor gainetik pasaduena Lazaro izan da. Bai. Hor alegindu da, paretarekin, pixkate impulso hartu eta... Baina hala ere. Puntan, bai. Gor jo dau, Aronek bai errebesakin bai eskumiekin gor joten dau. Mutil indertzu da. Deukan bizkarrarekin. Ba, eta ondo gaztia... Bizkar zahala eta egundoko gorputza. Ba, eta gero gaina da pelotari bat horrek. Hala, atzera, orain...
Ondo errebotean. Ai. Ondo errebotean Manzi. Eta nik uste ez ustean harrapatu duela horre Zuluaga. Zuluaga horre bera sartu ginen pelota hori. Nik besten dut, pentsetan onda igual jaiki haundixea oingo dagoela eta erratzaiego zara Lazaro, baina beran pelotia ezen da hori. Horre, biparetak egingo zituelakoan sakea eta gero nik uste denok pentsatu dugula eta atzera bota du. Bai. Aronek korrik egiagunde zabalera eta momentuan. Indartxu bai, baina erdi-erdira. Eta orain pilota saia eta bikaina. Ondo Aron. Ondo Aron eta gorriak. Badoaz aurrera. 12-bederatzi. Ion ikusten da gorri pixkat, zentrauta geisha lehenengo zetia baino. Da bera bazide igual Aron ez dago asko zeutzen izen Zuluaga ze joko deuken, eta pixkat ikusi dauz, da? Zena jokatzen dauen da. Zakean. Asmatu, eta hori ere, Txularen puntuan egon da. Onberak. Eta baita. Nik uste, pentsatzen zuela, pareta gertuago otezogoen edo. Bilurta sartu da. Bilurtu eginda, eta hortxe ikusiko dugu errepikaldia. Hortxe. Hor. Ja onda, preste, utzeitxe monta. Aire hartzeko eskatu Aroni, honek kasu egin atzelariari eta gainetik pasa. Gainetik pasa du Lazaro, eta orain Zuluaga eta Lazaro izketan, ez dakit lasai egoteko edo Lazaro hori esan ez edo... Soser ikusiko, esango Lazaro, tranquilo, venga. Ara jungo etxuke irugarrez eta horre da epilana. Orain arte egundoko partida jokatu duelako Lazarok eta... azkeneko 3-4 tantotan ez du gehiegi asmatu, egia da baita ere gorriak orain hasi direla jokatzen. Bai, gorria ikusten da, bai. Kostazaile partidan sartzen, baina partidan sartu direla dagoeneko, Bai, ondo, zabalekua bota da Manzik eta horre Zuluak ez izin sartu. 15 eta 9 eta kitarakoa jokatzera orain. Bai, eta bueno, hasiera hasierako tanto oso garrantzi useten dira, ezta? Gero bentaja pixkat hartzen badezu, hasiera garrantzitsu. Oraingoan Zuluagak ez du asmatu, hortxe ikusten ditugu Mutrikuko Hiruaitzek, pilotalekuko Armaiak beteta, eta hori lehenengo pisua da. Gorago beste bat dago. Beste bat dago, bai. Eta Goragoko Armaietan ere, jendea lepo ikusi dugula. Hortxe, biparetako bat Zuluagak egindakoa, Zuluagak gaur, partidu oso polita egiten ari da. Lazaro ere partidu bikaina egiten ari da. Nik usten du gaina nausitasune pizkatu honek ikusten da, gorri deukera, ez da, normalien euruke jokun sartzen badi. Baina, urdinek oso ondo jokatzen, Zuluaga bera rematetan ondo, eta Lazaro oso seguru bilida. Eta nik usten dut, pizkat sorpresa modun hartutzela, pizkat igual gorri xepa, jankin bari, karo. Ez dutela espero, ez da. Horretak jokatu moalik bestiek, eta bestiek ondo jokatzen harrapatzu, eta haurek pizkan nervioso, eta lehenengo zeta galduin dago, biharrena, ja... Momentu bat egon da, Lazaro, dena, belauniko, goitik, dana eramaten egon dena, Bai, pelota asko sartzen da. Eta orain kitarakoa, eta kitarakoan zer? Lazaro agian, ez dakit, baina irudikapena da, baina nekatuxeago, Manzi baino nekatuxeago ez jote dagoen. Bai, zeleik, Gor jokatu da, bizetetan pelota asko botatxu Lazarok, oso gor jokatzen onda. Eta, pizkat, nekaute oleike, pizkat, baina, deskantzu zetetik zeta deskantzu oten da, eta biharrek zeta, eta hori ondo tortzen da, ezta. Guri ez zaigula herri fatokatu. Zer numero esan dugu? Bigarrenean, ez dakit, 5-9, ez dakitzen bat. Eta gero galdetuko diogu berriz ere.
hemen ari nintzen, txuleta ederra dagoela eta uste du zuri ere ez zaizula tokatu Felix. Bueno. Txuleta dara ikusi dut, baina... Nik ere ikusi dut eta esan du, gaur hemen mutrikon. Diru hau zi beharko dugu. Soziade baten preparatzen badaue, afalduko, bueno, afaldute naiz, baina, berri do. Zukaldari oso ona soziadean, Iñigo Ballestaran. Bai? Iñigo Ballestaran, oso ona. Bueno, hori ondo da jakitxia, Hori ondo da jakitxia. Urrengo bateako, zurekin maize tokatzen baita. Izango, bueno, oingo dugu lehenengo retransmitido partiduak, eta gero afaltzera joan. Ondo etortzen da. Beno, kitarakoa hasi dela eta urdinak nagusitzen hasi direla. Bai, utzin dugu horre Manzik, Bai. Utzeta bat eta... Tantu danak oso garrantzitsua dira, Bai, bost tanto besterik ez dirako, ara. Bai, barrio bihurretan, gaina hori txula zoien, hori sartu beharra zaukan. Baina bihurretan azteko orman dauenean horre pixkate, koska hori, pixka bihurre moten dago. Eta urdinen pilotarik ez duela ikusi ere egin Manzik, Ez. Tantoa egin bezain pronto, epaileari, gurea. Sartzeko puntuan egon da. Igual pentsa dugu rebotera jungo dala, igual pelota hori, atzezamari jo dugu. Ondo Lazaro. Hala, beste huts bat. Bigarrena. Manzik eta bi tanto egin eta urdinek eta biak Manziren hutsagatik, Bai. Zain da, baina igual jaikizien diko laburrein dago, berutzen dago, ez dago normala izango ditzen gorutz. Adoa, Zuloaga, sakera. Donostiarrak, luze. Eta... Justu jarri du horre. Saskia Manzik. Orain txapa engainean. Eraman, eta asko egin du. Ara, ez diak konpondu. Aurrelari eta atzelaria. Bizi egukidu, ondo, bera beharron bertan onda, Beste eskatu itza, baina beharron bertan onda. Bera oso seguru joan dela Aron, baina Manzik eskatu dionean agian hor urduritasun puntu bat jarri diola, eta... Erratzaio da, bitxu hor da, zain dago, baina ez da usartu. Hiru huts. Eta iruta bat. Bai. Esaten dauna. Garrantzi usen tanto danak eta asieri hona motia ondo garrantzi usen da. Eta lehenengo asierian Manzik utzen dau. Da gero biharna beberakin dau. Eta hona Aronek. Enoa. Zuloaga bere laugarren sakearekin. Mandio, Manzik galanta. Ondo Lazaro. Hala, ze pilota eraman duen orain ere. Eta... Berrido lehen berdina indau. Lehen pasatu zaion berdin Aroni. Justuan sartu dau berek, kriston pelota sartu dau eta bota dau, txapa gaine justuan, eta Aronek horre eskulturre bizkatez sortetxua bidau. Oime gor. Hortxe, ikusi, Haze pilota eraman duen Lazaro. Eta hortxe, gogor. Berdina izan da. Azken sakea, Joseba Zuloaga. Txaloak, Donostiarrarentzat. Epa. Hori ere, ezan bate ere erretxa. Atzeraino. Errebotean Aronek, gogor, eman dio. Baina Lazaro bikaino, ara. Ondo Manzik. Ondo, ze pelota sartu du. Ez duela partida amaituta tutzi nahi. Ze pilota. Eta bai, kanpoan, justuan, baina kanpoan. Tanto gorri beraz, baina... Bai, ze barruan etxen badau, sarrera zuen. Bai, sarrera eta tanto zan. Bai. Hortxe ikusi dugu, justuan eman duela, bai. Eta esan hortxe.
esan dezakegu Manziren tanto etxen dela, Bai. Eta sartu Zuloaga. Eta etxin Arone kutxegin. Eta ara, favorituek betik ez dutela irabazten, Feliz. Ez, hori da. Bueno, favorito, baina jokatu da. Favorito izileike, baina azkenean hemen jokatzen espozu. Normalien hau jokatuko igual esate amarrien baten jokatzen da. Así que irabazi dau, merezi dauna, ez da. Urrinek hobeto jokatu daue, eta irabazi dute. Horre azkenengo setia batez be Manzik eta Arone pelota erratza galdu daue, eta aukeri motze urdinei irabazteko. Eta hori pasau da, irabazin daue. Gorriak ez direla etxera gustora joango gaur, baina urdinak justu kontrakoa uste du nik. Bai, bueno, euri zein pentseko irabazti eta irabaztiera oso pozik gongo di. Ia orantxe protagonisten hitzak entzuterik dauzkagun, gerora argazkiak eta sari banaketak eta beste guztia izango da, baina lehenengo protagonisten hitzak entzungo ditugu. Joseba, gustora gaurkoan, ez? Egia esan, partido hona indeu, lehenengo zeta irazin deu, biharren zetan Mantzila eskubikin jolastu gehiago eta mina indigu, eta gero azkeneko zetan kaleo bale eta guk irazi deu eta gustua, oso gustua. Decíamos que en la retransmisión que los favoritos no siempre ganan y hoy has metido muchísima pelota, muy seguro en los cuadros de atrás. Sí, la verdad que contento, más de lo que esperaba, porque tampoco nunca había llegado a una final. Bueno, el año pasado estuve en una, quedé tercero en la quiniela, estuve de suplente y bueno, al final son partidos de mucho nivel, muy duros y me encontraba a gusto, metiendo bola y pegando bien. Y la verdad que, bueno, luego con Joseba adelante que ha metido todo lo que ha querido y muy seguro y contentos, la verdad. Joseba, tanto ederrak egin dituzu gaurkoan, baina atzelariak eman dizune segurtasunak ere horrek asko balio duela, ezta? Bai, egia esan Carlos egondo aguantatu du partido osoan, da berari esker egin ditut tanto asko. Beak batzutan dominatu egin du, tantoa, eta gero nik aurrean ia danak ondo egin ditut, ia tanto guztia egin ditut, eta oso gustora, egia esan Carlosekin oso gustora. Todavía para empezar a pensar en la clasificación igual es un poco pronto, porque creo que es el segundo torneo de cada uno. Pero bueno, haber ganado hoy en Mutriku, en un frontón tan especial como este, siempre es bonito, siempre te aupa, ¿no? Para los siguientes torneos, ¿verdad? Sí, pero bueno, al final hay muchos torneos y hay muchos zagueros que vienen haciéndolo bien. Ya han ganado igual en dos sedes y la clasificación general es siempre complicada. Pero bueno, lo que comentas, siempre haces una final, ganas, pues ahí estás. Has puntuado mucho y bueno, seguir en esta línea y ya veremos cómo van los siguientes. Bueno, zorionak bikote eta gozatzera orain. Muchas gracias. Esker, ikusiko da beste baten. Bueno, gustora daudela urdinak, favorituei irabaztea, ez da sekula erreza izaten, eta gaur etxera, izardi patxetan bai, baina ondo auspotuta eta gustora joango direla, Feliz. Bai, komentaron garin ez da, honek ondo jokatute finala irabazi dago ez da, eta gazte mailan irabazi daunak ez daue posidaz irabazi dagoelako. Bihazti egon posik, euren joku itxik. Eta ordu hori bi gauza desberdine. Normala zeten da ondo jokatzia eta irabaztia. Eta honen egin daue ondo jokatu, bestie baino hobeto jokatu, eta irabazi. Hori da txik doi ze posik. Eta, beti egiten dugun sistera ugarain eta sisteran egiten den moduan, protagonista nagusiekin eta herriko jentearekin, sisterako ordezkariekin eta sari banaketak egingo dituzte orain. Txalo artean badatoz gaurko protagonista nagusiak, gaurko finalista guztiak eta gaur galtzaile irten direnak, baina batzuk gustora juteko moduan izango dira, puntu batzuk lortu dituztelako, eta batez ere, nik uste nagusi mailan urdinak gaur aipatu dugu, ezta? Sorpresa eman dute ez zirelako favorito, printzipioz behintzat gorriak beharko lukete favorito izan,
saikapenak hola egitzen duelako, eta pelotari mota zeintzu diren ikusita, baina gaur erakustaldia eman dute. Nik uste atzeko kuadrotan Lazarok egin duena ikaragarri izan dela gaur. Ba, oso seguru, Lazarok, bueno, ikusi sarri, baina golko moduan pelota asko sartzen, eta gero eskubisekin gogor joten, eta gero Zulua gaurri, bueno, esan duzun, kriston tanto bikainak egin dute aurrian, eta hori da, irabazi duna. Hortxe gure txuletak, Feliz. Hortxe dijo gure txuletak. Mutrikun geldituko direla gaurkoa. Bueno, zeingo dugu. Aprobetxatu dizela eta baina horre iztako komeni txuletak. Gori horre iztako komeni. Baina, bueno, gozatu dizela horren. Tokabaku eurei merezite horren. Erepe jokatuko ben rifa hori merezite. Aprobetxatu dizela. Eta hemen bigarren seikatua Gazte mailan, etxekoak mutrikuarrak biak, hauek ere bere sariarekin argazkia atera, eta gaur ere osatu eder hartu dugula, partidu bikainak ikusitu dugulako, Gazte mailan oso parekatua, nagusietan sorpresas beteriko partida bat ikusi dugu. Borrokatu izen da, oso borrokatu izen da, baina, bueno, hobeto urdinen, pixkat, azkenengo, irugarre zentien, hiru jarraian egin dago gorritxek, eta gero kosta izako irabazti, ez da. Eta urdinen, posi, hori joku egin dago, eta gauza gondu ututzen, eta irabazin dago. Eta hortxe, Gazte mailan irabazle, gustura joan ez diren irabazleak, hori bitxia izaten da batzuetan, irabazi eta gustura joan ez, baina beraiek badakite ez dutela 100% eman gaur, bizkate partidu arraro xamarra joan zaiela. Eta saki ez, bizkate arrabestu ina, eta, bueno, alanda guztibe, favorito ninen, irabazin dagoen. Baina, hori da, eure jokuaz posik ez ditu. Irabazi dagoelako pai, baina eure jokua itxik ez ditu posik. Bueno, Feliz, eta jadenik agurtzeko ordua iritsi zaigula gaurkoan ere bai. Ez dakite ordua, ze ordu dugun ere ez. Ia amabiak jotzeko puntuan, amabiak 10 gutxi dagoeneko. Ia 2 ordu eman ditugu hemen frontoian zestapuntarekin disfrutatzen. Eta urrengo asteetan ere zestapunta egongo dela. Gaurkoa amaitzeare dago, bai, sari banaketarekin amaituko delako, baina 22an Donibane Loitzunen. Interjaiko finalerdiak. Finalerdiak eta gogorra izango da, ikusiko dugu, zeinek irabaziko duen, horre 3 pareja hongo dira, baina nik usten dut oso esaten dena da con el cuchillo en la boca. Hori da, eta finalerdien ostean nesken zirkuituko txapeketa izango da 23an, 6an izango da Interjaiko finala hori Bilbon, urriaren 6an, eta urriaren 12an bueltatuko gara ugaren xisterako urrengo jardunaldiarekin, orduan berritxun izango da, eta gustuko baduzue, bertan izango gaituzue, gaurkoa bezain beste disfrutatzeko asmoarekin. Urrengo arte, Feliz, eskerrik asko eta agur guzti hori. Bueno, agur. Ondo pasa. Batzuetan bestei laguntzeko ez da gauza handirik egin behar. Oso gutxikin asko eman dezakegu. Egin zaitez Xisteraren lagun, email bat ematearekin nahikoa izango da. Guretzat, zure laguntzak ez dauka preziorik. Informazio gehiagorako www.xistera.eus.